Kantabriako adingabeen fiskaltza Castro Udialesen ama hiltzeagatik atxilotutako 15 urteko mutila zentro itxi batean sartzea eskatu du erregimen itxian eta 6 hilabetez hilketa delitu baten egile izan dela pentsatzeko zantzuak daudela iritzita. 13 urteko anaia adingabeak babesteko zentro batean sartu da fiskalak hala aginduta. Nafarroan osasunbideko medikuek soldata osagarri bat jasotzen dute sare publikoan soilik jarduteagatik. Klinika pribatu batean lan egin nahi izanez gero baimena eskatu behar dute eta osagarriari uko egin. Ardura postuak dituzten sendagileen kasuan araudia are zorrotzagoa da. Eta hala ere bada bitokietan publikoan eta pribatuan aldi berean lan egin duenik. Labek salatu zuen duela urtebete eta salaketa horiek berretsi eta onartu dituzte orain Nafarroko Gobernuko funtzio publikoko zuzendaritza nagusiak eta ustelkeriaren aurkako Nafarroko bulegoak. Sindikatuak eman du ikerketa horien berri. Nazioartean gaur jakinarazi dutenez Mileiren alderdiak abortuaren legea indargabetzeko testu bat aurkeztu zuen Kongresuan joan den astelehenean. Proposatu dute 3 urtera arteko espetxealdia ezartzea abortatzen dutenei. Argentinan orain indarrean dagoen araudiarekin haurdunaldia etetea legezkoa da 14. astera arte. Hamasek su-etena proposatu du, baina Netanyahuk bere baldintzak errefusatu ditu. Netanyahuk berretsi duenez, erabateko garaipen batek soilik emango dio segurtasuna Israeli, eta Israelgo indarrek baituak askatzeko lanean jarraitzen dutela ziurtatu du. Gabon deizuela, Tolosan inauteriak hasi berri dituzte eguerdiko txupinazoarekin. Udane Arbeo lankidea bertan izan da. Ikus dezagon. Lehertu da festa Tolosan, ostegun gizen honetan jendetza elkartu da Gipuzkoako Tolosa herrian, inauteri nagusiak iritsi dira eta udaletxeko plazan suiziria bota ostean, eguerdian bota ostean, jendetzak jaia hasi du hemen. Inauteria bakizue zer dan, arau gehiagirik gabeko festa, naiz eta batzutan arautu behar dan pixka bat. Gaur eguna batez ere herrikontzat izaten da, eta egun lasai eta jendeak ilusio handikin bizitzeduna, eta igandetik aurrea oso masiboa izango da, eta nire desioik handina da, jendea pozik eta alai etor dadila, disfrutatzeko gogoz, eta batez ere, elkarri errespetua gorde diezaiogun, eta batez ere ez da dila inungo erasoik egon, batez ere emakumeen kontra. Gaur hasi dira inauteriak, baina asteartera arte egitarau zabala antolatu da. Zer aurkituko dugu Tolosan egunotan? Humorea eta parodia ordea datozen 6 egunetan hemen izango da. Asteartera arte inauteriek eutxiko baitiote, gaur ostegun gizena izango da. Bihar ordea hemen ez da mozorratuko, gaurkoan txikilabarekin atera dira, baina bihar ez da mozorratu bat. Eta igandetik aurrera zaldunita, astelenita eta asteartitan bai mozorratuta aterako dela hemengo jendea. Karrozak, txaranga, musika, kontzertuak, denetarik izango da bertan eta jendea gogotsu dago aurtengo inauteriak ospatzeko. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak abisu hori aktibatu du ostegun honetan 100 km/h abiadura gainditu dezaketen haize boladengatik.
Gabon guztioi, iritsi zaigu gaueko albistegiari heltzeko unea. Nafarroako gobernuak onartu du zenbait medikuk bidegabeki jardun dutela publikoan eta pribatuan. Lab sindikatuak aurkeztutako salaketak berretsi dituzte funtzio publikoko zuzendaritza nagusiak eta ustelkeriaren aurkako Nafarroako bulegoak. Eta bidegabeki jasotako 70.000 euro itzuli behar izan dituzte bi sendagileek. Duela urtebete, Lab sindikatuak ezagutzera eman zuen osasunbideko 11 medikuk, ez zutela betetzen esklusibotasunarekin eta salaketa jarri zuen kasu horiengatik Nafarroako gobernuko funtzio publikoan eta Nafarroako praktika egokien eta ustelkeriaren aurkako bulegoan. Gaur jakinarazi dute ustelkeriaren aurkako bulegoak sindikatuak jarritako salaketa berretsi eta onartu dituela. Eta salaketa guztietan konfirmatu dela osasunbidea kontrol falta utzikeria eta jardunbide desegokiak izan dituela. Ondorioz, esan dezakegu, hasieratik Labek arrazoi zuela, hori denboran konfirmatu dela, baina aldiz Nafarroako gobernuaren aldetik ikusitako jarrera, aldiz osasunbidetik ikusitako jarrera negazionismoan oinarritu direla eta beti ere salatutako errealitatearen aurka posizionatu direla. Beraz, orain Nafarroako gobernuak eta osasunbideak jasotzen duen ebaspen honekin bada politikoki kontrara eramaten duten ebaspenak direla eta berez arrazoia ez dutela. Lab sindikatuaren hitzetan, Nafarroako sindikatu medikoaren, Voxen, UPNren eta medikuen elkargoaren jokaerak eta eskakizunek interes korporatibo eta politikoak dituzte, eta horrek kalte egiten dio mediku lanaren duintasunari. Labek ere, Nafarroako gobernuari exigitzen dio bere gain ardezan dagokion erantzukizuna eta behar diren neurriak arditzala osasunbidean gertatzen ari den eskandaluari amaiera emateko, egoeraren erantzule zuzen bezala. Nafarroan segiz, San Ferminak 78 gogoanek eta Iruñako udalak errefusatu egin dute Martin Villa hirian egotea. Nafarroako auzitegiko lehen atalak 12 urteko kartzela ezarri dio gizon bati alabari sexu eraso jarraituak egiteagatik eta tratu txarrak emateagatik. Horrez gain ezingo da alabarengana gerturatu edo arekin harremanetan jarri urtebetean eta espetxetik ateratakoan zaintzapean egongo da 6 urtean. Alabak uko egin dio kalte ordaina jasotzeari. Euskara gaiei helduz hizkuntza gutxituetan ikasteko eskubidea aldarrikatu dute ikasleek Parisen. Argumentazioa prestatu dugu, gehien bat, ipatzeko gure hizkuntza hil zorian dela, ala ere, geroz eta gutxiago publikoan, espazio publikoetan erabiltzen dela, eta manera bat izan dela espazio publikoan erabiltza, azterketak euskaraz, bezuki emaiten duela behar den prestigioa, lehen urratz bat dela prestigioa emaiteko hizkuntzari. Eta horrek albidetuko duela, gehiago erabiltzea publikoki gure hizkuntza. Aldaketa baten zain behar duguna orain, jada aspertuak gira, aize
ikastola, utzi bakean lehenbaile. Aurren matrikulazioari begira ikastolen elkarteak ikastolen hezkuntzako marko orokorra aurkeztu du liburu batean. Ikastolen elkarteak argi dauka zein norabidetan aurrera egin nahi duen gaur egungo hezkuntzaren bilakaeran eta horretarako aurre matrikulazio kanpainaren hasiera aitzaki hartuta basatoz ikastolen hezkuntzako marko orokorra liburua aurkeztu dute. Hezkuntza marko orokorrarekin nahi izan du deguna da ikastoletan hezkuntza ulertzeko daukagun modua batu. Bai, bestera batea izan da guk hezkuntza nola ikusten dugun azaltzen saiatzen gara, bai. Helburuaz ikastola guztientzako zoru komuna izan daitekeen, izan nahi duen dokumentu bat sortzen saiatu gara, bai. Ulertuta honek gure izaera eta identitatea indartzen duela eta ikastola bakoitzaren eguneroko praktikaren garapenean lagungarri izan daitekeela. Eta prozesuari dagokionean, gezurra badirudi ere ia 3 ikasturte behar izan dituen prozesu bat izan da, bai? Fase ezberdinak eduki ditu, hasiera baten, arakatze fase bat, dokumentazio fase bat ezinbestekoa izan da, bertan liburuan ikusiko dezue gero, gaina bibliografia lan sakona egina dagoela eta bar, ikastoletan, azken urte guzti hauetan, aritu izan garena da, euskal kurrikulunaren gelaratzea, kompetentzietan oinarritutako hezkuntza eredua oinarri lantzen eta garatzen, ez? Aurreko markoaren ezarpenetik zer ikasia ere eduki dugu, bai? Hau da, hau badakigu ez dela urte batetik bestera gertatzen den eta gertatuko den zerbait. Bere denbora beharko du, eta denbora beharko du azken ginen, abia puntuan, elkarrizketa honen abia puntuan, aipatu dutelako ez, honek ikastolaren egiteko moduan, kulturan, antolaketan, hezkuntzaren xedean, guzti horretan, eta gehiagoan, eragin nahi duela, ez? Da, hezkuntza komunitate guztiaren gana iritsi nahi degula, eta horretarako, bi palanka izango ditugu eta batetik da ikastolen elkartea, eta bestetik, beste palanka daukaguna ikastolak dira, ez? Eta ikastolek, beraien hezkuntza komunitatea osatzen duten, ikasle, famili, tokiko erakunde eta eragileetara eta guzti horietara iristeko erronka daukate eta daukagu orokorrean, ez, mugimendu bezala. Epaien euskarafobiaren aurka elkarretaratzea egin dute gaur Iruñean Nafarroako Justizia Jauregiaren aurrean. Hau badela ondarraldi juridikoa, baina baita estrategia baten barruan badagola. Bai, euskararen sustapenaren kontrako estrategia bat, euskararen irakaskuntzaren kontrako euskara ikastera animatzaren kontrako estrategia bat, eta azkenean guzti honen atzean ere badagola ere hizkuntza eskubideen urraketa bat, hizkuntzen mailakatze bat ere inposatu nahi dutela, hau da, gaztelania euskararen gainetik egon behar duela gizarteko esparru ezberdinetan. Goiz honetan Bilboko Justizia Jauregiaren aurrean azaldu dira ZTMgo haizeako kideak ekintza antimilitarista baten aurkako epaiketa salatzeko. Ekintza honen bitarte salatu nahi dugu diruaren xahuketa. Da, diru horren xahuketa nondik dator, gastu militarrei zuzenduta dauzen aurrekontuei begiratzen badiegu, igaz 47.000 milioi euro gastatu genuen, edo estatua gastatu zuen gastu militarretan. Orduan, gure proposamena da ekintza honen bidez eragozpen fiskala egitea.
Erdizeko meategi proiektua Baztango bizimoduarekin ez dela bateragarria iritzi du Erdiz Bizirik plataformak. Zentzu horretan, udalerriz gaindiko eragina duen planaren aurka alegazio sinadurak bilduko dituzte. Baztanen herriz-herri, eskualdeka Nafarroan eta Euskal Herriko beste hainbat txokotan. Erdizeko meategiaren proiektuaren kontrako sinadura bilketa abiatuko dute Baztanetik Euskal Herri osora. Erdiz Bizirik plataformak uste du meategi proiektua Baztango bizimoduarekin ez dela bateragarria, eta zentzu horretarako udalerriz gaindiko eragina duen planaren aurka alegazio sinadurak bilduko dituzte. Erdiz Bizirik plataformak asteazken arratsaldean eskainitako prentsaurrekoan adierazi zuen Nafarroako landa eremua indartsu dagoela eta haien lurrak eta bizimodua defendatzen jarraituko dutela. Bide horretan, Baztanen alegazioen sinadurak herriz-herri bilduko dituztela iragarri zuten, eta eskualdeka Nafarroan naiz Euskal Herriko beste hainbat txokotan ere bai. Nafarroako gobernuari egotzi diote legealdiz legealdi tokiko erakundeen eskumen eta erabakien gainetik pasatzea, eta leporatu diote tokiko ekonomian eragin ikaragarriak izanen dituela, nekazaritzan, turismoan, ingurugiroan naiz herritarren osasunean. Arizkunenean izandako batzarrirekian adierazi zuten ere, inposizio horri aurre egiten lagundu nahi dieten guztiei gonbitea luzatzen ziotela antolatuko diren ekimen guztietan parte hartzera. Politika gaiei heldu CAJak, PSek eta EH Bilduk akordioa lortuta, gaur onartu dute trantsizio energetikoari eta klima aldaketari buruzko legea Eusko Legebiltzarrean. Elkarrekin Podemosiuk, PPek, Voxek eta Ciudadanosek kontra bozkatu dute. Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapenerako sailburuak hartu du hitzalenik eta onartutako legeak ondorengo belaunaldiei mesede egingo diela azpimarratu du. Administrazioen ekintza eredugarria bultzatu beharra daukagu. Hau da, guk izan behar dugu lehendabizikoak adibidea martxan jartzen eta gure erakundeetan lege hau aplikatzen. Genero eta etorkizuneko belaunaldien ikuspegia du eta transizio egokia, jasangarria eta justua bultzatzen du. Hau da, ambizioz betetako legea da, baina aldi berean errealismoa bultzatu dugu. Osoko bilkura hasi denetik dozenaka nekazari eta abeltzaina bildu dira kanpoan. Beren haserrea nabarmendu dute bizi duten egoerarekin eta protesta egin dute legeak bere jardunean izango duen eraginagatik. Uagak deituta ehunka laborarik Eusko Legebiltzarraren aurrean kontzentratu dira ostegun honetan. Azken egunotan burutu dituzten mobilizazioei jarraipena eman diote. Legebiltzarrean onartu den trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren legearen kontrako aldarriekin. Tentxo momentuak bizi izan dira ere. Ertzaintzak protesta egiten ari zutenen kontra oldartzerakoan. Legebiltzarraren aurrean egindako kontzentrazioa azken egunetan Araban egindako mobilizazioen jarraipena izan da. Ehunka traktore kalera atera dira lehen sektorearen egoera salatzeko protestak Eusko Jaurlaritzara ere eraman dituztelarik. Azaldu dutenez, nekazaritza eta abeltzaintza hilzorian daude, kontrolik gabeko inportatutako produktuekin lehiatu ezinean, prezio justuak jasotzea eta burokrazia gutxitzea aldarrikatu dute ere besteak beste. Nafarroan ere protestak izan dira astearte, asteazken eta ostegunean. Traktoreak Iruñako kaleak hartu dituzte hirirako sarreretan trafikoa zailduz. Herribenan ere presentzia handia izan dute. Jose Maria Ayerdik, landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilariak, bilera bat deitu du ostiralerako sektorearen agenteekin. Europan azken asteetan burututako mobilizazioi jarraiki egindako protestak izan dira Araba eta Nafarroan egindakoak. Bizkaian ere, Ene eta Enba sindikatuek elkarretaratzeak egingo dituzte ostiralean. Bilbora eramango dituzte euren traktoreak, merkataritza libreko itunei amaiera ematea eta baserritarrei bidezko prezioak ematea aldarrikatzeko. Traktoradez gain Euskal Herria Bizirikek kontzentrazioa egin du Legebiltzarraren aurrean trantsizio energetikoaren legea fartsa bat dela salatzeko. EH Bizirikek Legebiltzarrean onartu den trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren legearen kontra egin du. Uagako kideek ere bat egin dute hauek eta guztiak bildu dira Legebiltzar aurrean protestan. 100 pertsona inguru egon dira ostegun honetan elkar babestuz. Elkarteak nekazarien lur urriak arriskuan ikusten ditu, Legebiltzarrak lur hauek industrializatzeko duen asmoarengatik. Energia berriztagarrien aurka daudela zabaldu den arren, prozesuaren kontra daude, eta honako hau birmoldatu beharko zela uste dute. Gu alde gare, ez garela alde zentzu honetan jarri behar daren tokixetan
ze kalte ekartzen daben ez dabela kontuan hartzen, eta batez ere ez bakarrik lurralde altetik, baizik eta soziologikoki ze kaltegarriak diren politika horiek. Eta momentu honetan gare, hori atzera emuteko eta beste modu baten planteatzeko, ez? Enpresa handientzat diru iturri bat izango dela diote. Aldiz, sektore txikiei kalte ekonomiko larriak eragingo dio erabaki honek. Proiektu berriztagarri hauen ondorioz, landa ingurune industrializatzeko azpiegitura berrien ofentziba indartzu baten aurrean gaude. Mehatxua jarraia direla azpimarratu dute, nekazarien eta hauen lurren etorkizuna zalantzan jarriz. Solariak badauzka bere moduak juteko zenbait herritara, eta egia da mehatxuak ez die zuzenak zeharkoa die, esan ez eta inongo etorkizunerik herrixetan jarritzen baldin badogo nekazaritzan, horrek suposatzen duen mehatxuak oso gordina die, ez? Batez ere, sektore batien krisialdia luzia eta oso gogorra den momentuan, ez? Antolatzen ari diren infrastrukturak modu desegokian egiten ari direlakoan daude. Honako hauek jada industrializatutako lekuetan egin aldirela, honela nekazarien lurrak babestuz. Ekonomian Tubisako langileek greba mugagabe hasiko dute larunbatean, ez bai dute akordiorik lortu. Gasteizko hiri autobusetako langileek greba mugagabeari ekingo diote larunbatean. Tubisaren zuzendaritzarekin izandako azken bilera akordiorik gabe amaitu eta gero. Langileen ordezkariek azaldu dutenez, Gasteizko udalak egindako proposamenak ez du berrikuntzarik izan plantillak jada ezeztatutako testuarekiko. Gauzak horrela, Tubisaren zuzendaritzaren jarrera ulertezina dela baieztatu dute. Ez dugu ulertzen nola Gasteizko udalak ez duen gai hau seriotasunez eta dagokione garrantziarekin hartzen. Ez da inungo aurrera pausurik egon fitxaketaren gaian, ez da inungo aurrera pausurik egon privatizazioaren gaian, beraz, ez da akordiorik egon, eta larun batean, eguardiko ordubietatik aurrera, Tubisako langileak, Tubisako autobusak greba mugagabean izango dira. Akordiorik gabe, langileek larun baterako astekoa den greba mugagabearen deialdia bere horretan mantentzen dute. Hori bai, horretarako falta den egun eskasean, akordioa lortzeko prest daudela azpimarratu dute. Este inmovilismo nos lleva a una situación de huelga indefinida que la plantilla de Tuvisa, en el tiempo que queda, va a intentar impedir por todos los medios a su alcance. Tubisako langileek zenbait lineatan autobus gehiago funtzionamenduan jartzea edota lan osasuna bermatzea aldarrikatzen dute besteak beste, bai zerbitzua zein euren baldintzak hobetzeko. Nazioartean abortuaren legea indargabetzeko proposamena aurkeztu du Mileiren alderdiak. Palestinako gatazkari dagokionez Netanyahuk ez dio erantzun baikorrik eman Hamasek proposatutako 155 eguneko su-etenari. אנחנו בדרך לניצחון מוחלט. הניצחון הוא בהישג יד. זה לא עניין של שנים, עשרות שנים, זה עניין של חודשים.
Euskal Herrira itzuliz urteroko topaketa garrantzitsuenetakoak izan ohi dira inauteriak Tolosan. Denbora luzez itxaron ohi dituzte urteko egun horiek eta aurten ere amaitu da atzerako kontaketa eta iritsi dira inauteriak. Eguerdian eman diete hasiera Kabialai elkarteko kideek suziria bota ostean. Tolosan festa lehertu da, Tolosarren eta Gipuzkoar askoren urteko sasi garrantzitsuena heldu da. Gipuzkoako inauteri nagusiak 6 eguneko jain musika eta kolorari hasiera eman dio, asko galdu nahi ez duten jaiari. Ostegun gizen honetan suziriarekin batera eguerdiko 12etan hasiera eman diote. Humoreaz eta parodiaz jantziko da Tolosa, argi dago asko direla inauteriak bizitzeko erak. Txarangaren batekin musika jotzea edo doinu horiekin dantzatzea, karroza edo konpartsaren batean pertsonaia baten larruan jartzea, detailerik txikienarekin parodiatxo bat egiteko herriko edo zentxoko baliatzea, edota barrea eragingo duen horren bila kalez kale ibiltzea, baita gainerako goza dezaten lan egita ere. Ezin uka etengabeko bilakaera bizi dutela inauteriek, baina norbere erara bizitzeko aukera aniztasun horrek egiten ditu aberasgarri jai hauek. Alaxe zioen Andu Martinez de Errituerto Tolosako alkateak. Gaur hasi dira inauteriak Tolosan, ostegun gizenean, baina asteartera arte egitarau zabala antolatu da. Tolosarrak prest dira otsaiaren 8tik 12 ospatuko diren inauteriz gozatzeko. Eta zer aurkituko dugun Tolosan egunotan? Bada karrozak, musika, txarangak, txistulariak, tanborrada, kontzertuak denetarik izango da denentzat, txikienentzat, gaztentzat zein helduentzat. Eta Tolosarrez gain Euskal Herri osotik etorriko diren herritarak topatuko dira bertan. Abiadura handiko trenaren aurkako urteetako borrokaren erakusketa jarri dute Biziolan. Euskarazko ikus-entzunezkoei dagokionez eskaintza zabala dugu aurrean. Ikusi. Orion dut izena. Eta beldurra daukat. Jakin nahi duzu zeri? Gauza askori egia esan. Neskei oroar. Taldeak nire ruskaltzeak ikaratzen nau. Klasean gaizki erantzuteak ere izutzen nau. Ritxi panitxi. Gabon, Orion. Beldurtzen nauten gauzen artean. Gehien ikaratzen nauena. Iluntasuna da. 지금 이 자리에 계신 여러분들은 모두 감당할 수 없는 빚을 지고 삶의 벼랑 끝에 서 계신 분들입니다. 게임에 참가를 원하지 않는 분은 지금 말씀해 주시길 바랍니다. 무궁화 꽃이 피었습니다입니다. Let's get to work. There's a lot of women who leave the man but not the life. I swear. I know what I'm doing. Don't you ever miss it? Home? I like our life here. The help the driver makes everything easier. It's his family. You know you always say that, right? You're her employer, not her friend. Heldu gara albistegiaren amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, baina bestelare badakizue. Informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian jarraian, Carmelo Landa EHUko irakasleari egindako elkarrizketarekin utzeko zaituztegu. Asteburu ona pasa.
Arratsaldeon eta ongi etorri arratsaldeko buletinera. Euskal Herriaren eta Kataluniaren independentzia aztertzen ari dira atzerrian. Amerikako Estatu Batuetako Nevadako Unibertsitateak Pro-Independence Movement of the Basque Country and Catalonia, hau da independentziaren aldeko mugimenduak, Euskal Herrian eta Katalunian izena duen liburu argitaratu berri du 3 adituren ardurapean, Xabier Irujo, Keralt Sole eta Antoni Seguraren ardurapean zehazki. Liburua urtarrilean aurkeztu zuten Iruñako Katakrak liburu dendan Xabier Irujo egietako batek eta Carmelo Landa EHUko irakasleak. Liburuaren nondik norakoen berri izateko pantailaren beste aldean dugu Carmelo Landa. Arratsaldeon, Carmelo. Arratsaldeon, bai. Hasteko, nola eta nondik sortu da liburu hau? Bueno, liburua, hemen ikus dezakezuen liburu hau, une honetan Estatu Batuetan eta inglesez argitara emana da, baina guk aurkeztu genuen, Xabier Irujo eta biok, Iruñan esan duzun bezala. Liburuak badu bere historia, eta historia interesgarria da, ezta? Laburra baina interesgarria. 1988an gertatu ziren Euskal Herrian Lizarra-Garazi mugimenduak, gero 21. mendean, 2006an hasi eta esan daiteke gaur arte Katalunian independentzia mugimendu indartsuak egon dira, Eskozian ere 2014an gertatu zen lehen aldiz referenduma eta gutxigatik esen independentziari baietza atera garaile, eta horrek guztiak auspotuta, maila akademikoan ere sortu ziren azterketak eta bilerak. 2013an Barcelonako Unibertsitatean egin zen lehenengo bilera zabal bat, eta han unibertsitateko irakasleak eta politikariak ere, batez ere Eskozia aldetik eta Katalunia aldetik, elkartu ziren, eta aztertu zuten ea nola ari ziren sortzen 21. mende honetan estatu berriak. Hau da, nazio txikiak, printzipioz, eta estaturik ez zuten nazio horiek, nola ari ziren prestatzen estatu propioa izateko, ezta? Han bilera hartan hainbat aditu elkartu ziren historialariak, baita ere soziologoak, eta baita ere politika agintza edo politologia deitzen den akademia arloko adituak, bai Boloniako Unibertsitatetik, bai Barcelonako Unibertsitatetik, eta bai Euskal Herritik, eta baita ere ikusten dugunez, Nevadan, Renon dagoen unibertsitatetik eta Euskal ikasketen zentrotik, ezta? Eta orduan, han lehenengo azterketa bat egin zuten, eta gerora noski, Katalunian bereziki prozes deituak, bultzada ikaragarria eman zion horri, eta berriro ere 2019 urtean elkartu ziren, kasu honetan Nevadako Unibertsitateak antolatuta, baina Katalunian, Barcelonako Unibertsitatean egin zuten enkontrua, eta han txosten bana aurkeztu zuten 14 adituk. Aipatu ditugun unibertsitate desberdinetako 14 adituk. Tartean Euskal Herriko batzuk ere bai, Xabier Irujo bera edo, Xabier Ezeizabarrena, Paco Letamendia, Igor Filibi, eta abar, ezta? Eta hor ikusten duzue irudian Xabier Irujo, gaur egun berriro ere Estatu Batuetan ari dena, baina enkontru hartatik liburu forma eman zitzaion, eta une honetan, hemen aurkeztu dugun eta ikusten duzuen, liburu hori da hain justu emaitza konkretua. Oso interesgarria, oso mamitsua, inglesez irakur daiteke, laster espero dugu euskaraz ere edizio propioa izatea, baina momentuz inglesez dago, danik guztiz gomendatzen dut gai honetan interesa daukanari liburua eskuratzea. Liburuaren kontekstua eta jatorria badakigu, baina zer da zehazki liburuan aztertzen dena? Bueno, liburuan hainbat nazio aztertzen dira, besteak beste Quebec, edota Flandria, baina hurbilago esango nuke Eskozia, Katalunia eta Euskal Herria. Zergatik, aipatu dudan bezala, azken aldi honetan, 3 eremu horietan, eta aditu guztien ustez ere bai, 3 eremu horietan ari direlako modu bizian da bizkorrean garatzen independentziaren aldeko mugimenduak.
Eta hor tituluan ikusten duzuenez Euskal Herria eta Katalunia nabarmentzen dira, ez da bereziki. Hori da motiboa, eta zergatik galdetuko duzu, zergatik aipatzen dira Euskal Herria eta Katalunia eta Eskozia, ez da, bueno, badute loturarik, eta lotura interesgarria gainera. Hiru konturatzen bagara eta historia begiratzen badugu, bai Eskozian, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, erdiarotik hasita, gutxienez erdiarotik, badaude subirautza egoerak, ez da? Subirautza badaude erresumak edo foruak, hau da, nazio txiki hauetako bakoitzari ematen diotenak garai hartako konstituzio baten forma, hau da, burujabetza modu bat. Eta kuriosoki, ez kasualidades, 18. mendean, hiru eremu horietan estatu handiagoak osatzen ari direnean, Britania handia kasu batean, Espainia beste kasuan, eta Frantzia, hiru horietan, 18. mendean, pairatzen dira mugimendu zentralizatzaileak eta nazio txiki hauen burujabetzaren kontrakoak. Eskozia 1707an gertatu zen, beraien kalterako batasuna Inglaterrarekin, erresuma batua sortuaz, da hor hasi ziren benetako arazoak Eskoziarren burujabetzan. Kataluniaren kasuan, pentsa, 1707tik 1716an pairatu zuten Borboia ziren errege berriak Espainiar estatuak, Borboien eraso zital bat, eta hor dekretos de nueva planta deituak inposatuz, kendu zizkieten zeuskaten foru bereziak eta burujabetza. Eta Euskal Herrian prozesua bikoitza da. Lehenengo iraultza frantziarra deituaren ondorioz, estatu jakobinoa antolatzen hasten dira, zentralizatua, hiperzentralizatua, frantzesa hizkuntza bakarra, eta bar, da 1789an, ja, Errepublika Frantziar berri zentralizatzaile horrek, bertan bera uzten ditu iparraldeko foru eta egoera berezi guztiak. Eta hegoaldean, gutxi beranduago, baina 1823an karlistaldiak deitutako benetako eraso zital horietan, gerra horietan, helburu nagusia izan zen, eta gero burutu zen, 1879an, foruen abolizioa. Hau da, burujabetzari eusteko Euskal Herriak, Hego Euskal Herriak kasu honetan zeuzkan regimen guztiak bertan bera utzi zituzten Espainiar estatu bakarra inposatuz. Orduan lotura hori dago hiru nazioen artean historian. Esan dezakegu orduan, lurralde bakoitzak bere ibilbide historikoa egin badu ere, burujabetza nahia dutela komunean orduan, ez da? Bai, hola da, uler daitekenez, 18. mendean hiru estatu gabeko nazio horietan halako prozesu zentralizatzaileak pairatu ondoren, logikaz, horren kontrako erreakzio, defentsa erreakzioa garatzen dira hiruretan. Euskal Herrian asko hitz egin izan da, baina nahiko azterketa okerra eginez karlistaldia presentatu izan da, arazo dinastiko bezala, baina euskaldunok eskeneukan benetan interesa handirik dinastia kontuetan. Gehiago interesatzen zitzaigun zer, foruak berreskuratzea. Hau da, lehenagotik geneukan burujabetza sistema hori berreskuratzea. Hori zen lehenengo helburua. Claro, helburu horre porrot egin zuenean batez ere, karlistaldiek karlisten porrota ekarri zutelako, porrot militarra, baina hori aldatu egin zen, eta ja hasi zen planteatzen, 18 eta batez ere 19. mendean, beste helburu bat, independentziaren helburua. Hau da, Euskal Herria, euskarak berak mamitu eta batu egiten zuen nazio horrek, ipar eta hegoa, behar zuela ja independentzia. Esaten zen argi eta garbi independentzia behar zela, eta Euskal Herria batasun bezala ordezkatzen zen. Hor dago Agosti Saoren lana adibidez, eta hor zazpiak bat kontzeptua Agosti Saok berak lantzen du, hor dago Iparragirreren Gernigako arbola, gaur arte gorde izan dena, eta praktikan
Euskaldun guztion ereserki bihurtu dena, 19. mendean garatzen da, Iparragirreren lana, eta hor dago gero, 19. mendearen amaieran, Sabino Arana, Luis Arana anaia ere bai, eta independentziaren aldeko mugimendu politiko bat, eta egitura politiko bai, EAJ deitu zena, egitura politiko bai independentzia lortzeko helburuarekin, ezta? Hori horrela garatzen da Euskal Herriaren kasuan, eta paraleloan bai Eskozian da bai Katalunian ere. Beraz, independentziaren aldeko mugimenduak dira batetik erantzun bat, estatu zentralizatzaileen aurka eraikia, eta bestetik erreibindikazio propio bat, estatu propio bezala antolatzeko nazio hauetan. Dana daukate bere historia, Euskal Herriaren kasuan oso interesgarria, oso bizia, eta gaur arte gainera batzuk itzali nahi badute edo itzali dela adierazi nahi badute ere gaur arte garatzen ari dena etengabe, historia ondo begiratzen badugu. Aspalditik datorre mugimendua da orduan independentismoarena, baita Euskal Herritik haratago ere, baina gaur egunera etorriz, 21. mendean, posible da estaturik gabeko nazioen independentzia Europan? Bai, posible da, eta are gehiago esango dizut, lehen aipatu ditugun unibertsitate adituen enkontru horietan atera duten konklusio bat, eta haue aditu eskoziar batek esan zuen, 2013ko bilera horien amaieran esan zuen, nik uste hemendik atera behar dugun ondorioa da Europan behintzat Eskozia, Katalunia eta Euskal Herria Republika propioak izango direla. Hori atzeratu egin dezakete agian oraingo estatuek, baina ezin dute jada ekidin. Hor dago mugimendu bat, 18. mendetik ona datorrena, etengabe garatuz joan dena forma diferentetan, baina gaur egun ikusten denez, Kataluniako prozesa gertatu zen handik urte gutxitara, ikusten denez Eskozian 2014an erreferenduna gertatu zen, da Euskal Herrian ere gogoratu urte gutxi lehenago bai Lizarragarazi, da baita ere Ibarretxe plana deitua garatu zen. Hori guztia interpretatzen dute aditu hauek, independentziarontz abiatzen diren nazioen mugimendu bezala. Mugimendu horiek ez dira beti regularrak, baina gora beratxoa dira, baina beti gorako joera bat dute. Da horrek eramaten zuen, bultzatzen zuen bera esatera. Denpora kontua da, baina nazio hauek estatu bana behar dute eta lortuko dute. Hiru nazioen historian ze bide eraman duen arte independentzia nahiak, eta hemendik aurrera independentziara hurbiltzen ari dira ala urruntzen? Bueno, horre planteatzen dira traba batzuk eta eztabaida batzuk oso kuriosoak, esate baterako posiblea da gaur egun independentziara alde bakarreko erabakiz joatea, hori da eztabaida interesgarri bat, eta behin da berriro esaten da estatuetatik ez da posible. Bakarrik lortu behar da akordio bat eta orduan estatua eta nazio hori ados daudenean, orduan ikusiko da ia independentziara doazen ala ez, baina alde bakarretik ezin da erabakirik hartu independentziaren alde. Bueno, historialariek hemen liburuan argi adierazten dute, eta politologoek ere bai, hori ez dela horrela izan historian zehar. Hasteko, ikusi dugun bezala, nazio txiki hauek pairatu izan dute estatu handiagoen alde bakarreko erasoa. Eta Espainia, Frantzia edota Britania handia alde bakarreko erabakiz osatu dira. Beraz, alde bakartasuna egon da hor. Baina, askatu nahi duten nazioen kasuan ere adibide oso interesgarria daude. Adibidez estatu batuetan bertan, ezta? Independentziaren aldeko adierazpenak esaten du 1776an, pentsa, 18. mendearen bigarren partean gaude, 1776an esaten du nazio batek behar badu bere batasun politikoa lortu eta gainean daukan estatuak espadio hori posible egiten, espadu adosten hori, nazio horrek eskubidea du askatasunera salto egiteko. Hau da, alde bakarreko erabaki bat hartu
eta independente izateko. Horrela egin zuten Estatu Batuetan, baina egia esan horrela gertatu da Europako, batez ere ekialdeko hainbat naziotan, 1998tik aurrera, Sobiet Batasuna deitua, erori zenean, hainbat estatu txiki independentziara salto eman zuten alde bakarrez, eta gaur egun estatu independentea dira, eta gerora aipatu ditugun mugimendu horiek Eskozian, Katalunian eta Euskal Herrian azken finean independentziarako bidean emandako urratsak edo saltoak dira. Gaur egun ze gertatzen da? Bueno, behar bada bitarteko egoera batean gaude, baina Katalunian ikusten dugu egunotan amnistia dela eta ez dela, Puigdemont eta bere taldea itzuli ala ez, hor daudela gora berak, baina mugimendu hori goraka doa. Independentzia nahia Katalunian seguru aukera baldin bada, berriro ere aurkeztuko da eta seguruen nagusi egingo da. Bueno, Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, gauza antzeko bat, Lizarra Garazi gertatu zen, gero Ibarretxe plana, eta laster batean seguruenik, aldaketa sakonak egon daitezke, egoera politikoan, agian ez instituzionalean, baina bai, egoera politiko herritarrean, da mugimendu sendo bat aurkez daiteke berriro independentziaren alde. Hori da adituek espero dutena, eta Eskozian, dakigunez, orain ari dira negoziatu nahian, bigarren referendum bat, zergatik? Batez ere Brexita gertatu ondoren eta susmoa dutelako guztiek, bigarren referendum bat egiten bada independentzia aukerak irabazi egingo duela Eskozian, da Eskozia estatu independentea izan daitekela. Irlandan bertan ere, ez dugu aipatu, baina Irlandan bertan une honetan aldaketa sakonak ari dira gertatzen, Ipar Irlandan Sinn Féinek irabazi ditu hauteskundeak eta une honetan gobernu autonomoaren presidentzian dago eta bilatzen dute Irlanda osoaren batasuna. Gertatuko dena, urte batzuk joan edo ez joan, baina gertatuko dena. Beraz, halako joerak hor daude eta goraka datoz. Eta noski Euskal Herrian ere aurkeztuko dira. Dain justu aurreratuko dut ideia bat, une honetan, liburu honen ondoren, badago proiektu bat, hemen Katalunia eta Euskal Herria aztertzen ziren nagusiki, baina badago proiektu bat propioki Euskal Herriaren bilakaeraren gainean, historia zehaztu, garatu, eta hortik aurrera lan egiteko, eta hori laster seguruen uda honetan gauzatuko den proiektu bat izango da. Independentzia eskatzen da, jada garapen handia eta ongizate goera dute nazio hauetan, ez da nahikoa autonomia. Zergatik eta zertarako independentzia? Bueno, begira, hor badago lotura logiko bat. Batetik autonomia daukanak, autonomia gehiago nahi du normalean, eta Kataluniako prozesua 2006tik aurrera oso adierazgarria izan zen, eta autonomia gehiago hori trabatu egiten bada, gogoratu Katalunian esan zuten Madriletik zepilatu egin zutela autonomia garatu hori, gero etorri zen independentzia nahia eta independentzia proposamena eta referendum debekatua, baina egin zena eta 2 milioitik gora botu independentziaren alde batu zituena. Orduan, autonomia izaten da, ondo garatzen bada independentziarako bidea, hori batetik. Eta ukatu egiten denean edo trabatu, horre bera provokatzen du independentzia nahia. Hori batetik. Bestetik, herri aurreratuak, maila ekonomiko eta sozialean aurreratuak direnak edo nazio aurreratu horiek edo ongizate maila badaukatenak independentzia nahi izatea, noski, motibo eta arrazoi sakonengatik izaten da. Arazoak ez dira bakarrik ekonomiko-sozialeak planteatzen direnak, hau da maila sozial-ekonomikoan. Nortasun arazo larria daude nazio hauetan. Bestea beste hizkuntza propioarekin da kultura propioarekin. Estatuek ez digute errazten geure hizkuntza, geure kultura garatzea modu demokratikoan. Trabatu egiten dute, epaileen bitartez, neurrien bitartez, da horre berak eskatzen du independentzia benetan neurri praktiko bezala. Hizkuntza aipatu duzula, nolako garrantzia du herrietako hizkuntza propioak independentzia prozesuetan? Bueno, garrantzia handia du, baina ez da elementu bakarra. Behar bada Euskaldunok azken aldian
halako espejismo moduko bat izan dugu. Pentsatzen genuen Franco hil ondoren eta ikastolak ja nahiko garatu ziren, baina gero eskola publikoak ere euskara hartuko zutenean eta elebiduna deitu zen formula horren bitartez, hezkuntza euskaldunduz berri guztia etorkizunera begira euskalduntzea lortuko genuela. Bueno, hezkuntza arlo oso garrantzitsua da, eta ikusi da ikasle askok eta askok ikasi egin dutela euskara. Baina gero, eskolako edo ikastolako ateak gurutzatu eta kalean zer aurkitzen dute. Bai Frantziar estatuaren menpe, eta Ego Euskal Herrian ere, Espainiar estatuaren menpe, dana direla trabak, hizkuntza propioa garatzeko, Katalunian beste horren beste. Katalunian badirudi egoera linguistikoa errazagoa dela katalanentzako euskaldunontzako baino hemen, baina Katalunian bertan oso kezkatuta daude, gizarte sistema bera osotasunean da kultura sistemak, esan telebistak, esan komunikabideak, esan, kaleko paisaiak, erdaldundu egiten direlako eta euskarari ez diotelako lekurik. Usten orduan, independentzia da benetan beharrezko formula, hizkuntza propioa, nortasun propioa, modu librean garatzeko. Hori argi dago, gero eta argiago. Nazioartera begira, etorkinak eta estaturik gabeko nazioak ditugu, nolako irakurketa egiten duzu aipatutakoaren aurrean? Irakurketa derrigor izan behar da sakona eta oso garrantzitsua da. Zergatik, etorkinen gai hau, ez da arazo bat, baizik eta da gai sakon bat eta gai demokratiko bat, ez da oso gaizki tratatzen ari dena estatu hauetan eta Europar Batasunean. Oraintxo jakin dugu adibidez Europar Batasunak alako diru kantidade handi bat eman nahi diola Mauritaniari zertarako eta etorkinak han derrigortzeko han bertan mantentzen, eta ez usteko irteten. Begira, mundu hau antolatua dagoen bezala, oso politika ofizial hipokrita da etorkinen inguruan jarraitzen dena. Batetik, Europa zahar honek behar ditu, Europarren demografiak ez duelako gehiagorako ematen, eta nahi duelako eskulan merkea, eta Europarrok nahi ez ditugun ofiziotan nahi duelako etorkinak sartzea oso modu merkean eta baldintza okerretan kosto handirik gabe, ezta. Hori da egi esan politika ofiziale bilatzen dutena, eta Europar Batasun ofiziala berak halako politikakin bilatzen dutena. Klar, horre dakarren ondorioa da, ondorio kriminala, etorkinak ehundak eta milaka hiltzen ari dira itsasoan, itotzen, edo mugatan, edo lortzen dutenean Europara sartzea hiperesplotatuak bizi dira, baldintzari gabe, paperi gabe, eta askotan gainera mehatxua da itzultzea beraien jatorriko lurraldeetara, hango egoera basatietara. Hori ez da politika egoki bat. Etorkina da persona bat gu bezalakoa eta gure baldintza bertsuetan bizi behar du bizi den tokian. Eta euskaldunok, katalanok, nazio txikiok, nik uste sensibilitate berezia handia daukagula. Etorkinak behar dute beste edozein herritarrek daukan baldintza beretan bizi, eta gero horrela denean, da horrela badata laguntza dutenean, etorkina modu positiboan integratzen da bertoko hizkuntza ezagutzera, ikusi adibidez, gure herri askotan, Ondarroa batean adibide bat emateagatik, lanean hasten direnak berehala euskara ikasten dute, integratzen dira, eta ondo bizi dira, ondo tratatu dira. Baina etorkinekiko politika, nik uste dut, Europak eta estatu haue daukaten zulo beltza handienetako bat dela gaur egun. Eta hori konpondu behar dugu politika progresistak eta benetan demokratikoak eginda gure nazio txiki hauetatik. Amaierara heltzen gabiltza, Carmelo, aurrera begira, zer datorkigu? Datorkigu lehen aurreatu dudan bezala sakondu egingo dela lan hauetan. Begira, hemen askotan egiten zaigu irakurketa ofizial bat faltsua, independentziaren inguruan da independentzia aukeren inguruan, Esaten zaigu, hori ezinezkoa da, 21. mendean
ez dago independentziarik, eta hori ez da inon lortzen, eta ez dago inongo konstituzioetan, bueno, ez da egia, gezurra da. Esaten zaigu ere, independentzia berantza doa, herritarrek ez dute nahi, Katalunian, Euskal Herrian ere gerota jende gutxiago esaten du independentzia nahi duela, bueno, eman diezaiegun aukera bat, aukera libre bat, erreferendum batean adibidez, eta aukera hori errespetatuko den konpromisoarekin ikusiko dugu, nola independentzia nagusi bihurtuko den, seguru gainera, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, bai Eskozian, ez da? Orduan, zer egingo dugu? Hemendik aurrera aztertu zehatzago Euskal Herriko egoera, esan dudan bezala. Bai maila akademikoan, baina baita ere, hau da, independentziaren gaia ez da liburu batean egoteko bakarrik eta palategi batean gordetzeko. Gai honek behar du mugimendu bat. Behar du herri mugimendu bat batez ere, eta seguruen hori bultzatuko dugu. Nik uste dut, akademiatik kalera mugimendu hori bultzatzera abiatuko garela Euskal Herrian ere. Azken hausnarketa honekin,